aukeratze prozesuaren aurrean oztopoak jartzen jarraitzen du. Eta berriz ere, herri honek behar dituen konponbiderako eta elkarbizitzarako bide horretan oztopoak jartzen ditu. Berriz ere, euskal presoen etxeratzearen aldeko oztopoak eta erasoak. Berriz ere, herri honek behar duen konponbidearen aldeko bidean atzera urratsak. Berriz ere, Auzitegi Nazionala bezalako salbuespenezko epaitegi batek bere mendeku gosea erakutsi nahi dugu. Asierrek ia 23 urte daramatza espetxean, gehienak baldintza oso gogorretan. Urriaren 6-tik Martuteneko espetxe tratamenduetako batzordearen arabera, baldintza guztiak betetzen zituelako Eusko Jaurlaritzak 3. graduan jarri zuen inongo arazorik gabe eta legeak dion bideari jarraituz, bergizarteratze fasean aurrera eginez. Eta Auzitegi Nazionala bezalako salbuespenezko organo juridiko batek, garaileen eta garaituen arteko eztabaida argi eta garbi markatzeko asmoz, Voltioren eta beste guztien etxerako bidea oztopatu nahi du. Herri honetan ezingo da aurrera egin, ezingo da elkarbizitza integralik eraiki, baldin eta presoen korapiloa askatzen ez bada. Euskal preso, ieslari eta deportatuak etxean behar ditugu etorkizunari eta elkarbizitzari aurrez aurre begiratzeko.